Kaixo, txoriene, eguerdion, Zigor Iturrieta, Patrizia Viteli, Bier Goxo, eguen honetan, eta ni tradizio aldera joan naz. Ezakit atzoko arira edo, ezakit tradizioa, holan, orokorrean, edo Patrizia Viteliren tradizioa, ze? Zein duzu? Bolak. Asfaldien itxula, gaurkoan aragi bolak ez da izango, arrainanak izango di, baina beti zirikatzen ibiltzen dira hemen, nik beti bolak itxe itxu dalako, gaur, engo itxut. Esan. Zu, bakaio karri oso? Itxaskianak. Itxaskianak. Bai, nik ez, ni makaia, ni zerbait ezberdina. Era bat. Ze karri oso? Taloa eta txistorra, baina beste modu batera egin da. Era bat ezberdina, baina era bat, benetan, Eta oso ondo geratzen emaitza. Datiak ikusi ditut, beraz desberdina izango da, bai. Bueno, nik nire errezetia hola xeingot. Ogisa esnetan busti, gero txibia sadi txikitan moztu eta robotian sartu minutu bat, gutxinaka gure testura ez lortzeko, otarranxak txikitu eta berdinain berakatza eta perrexiakin. Danara hasi, ogi mamixakin eta arrautza batekin. Bolakin eta plantxan kozinatu buelta eta buelta. Kasola berian tipula eta berakatza kozinatu, ondo erregozten danean irina, ardo zurixa eta salda. Bolak bertan jarri eta 15 minutuan kozinauko itxugu saltza murrizu arte. Beraz, hasiko gara, lehena, hau, egisa prozedura aragi bolak itxeko edo itxaski bolak edo arrain bolak nahiko bardina dela, berakatza, perrexia, arrautza, eta ogia, beti, esnetan bustitxa, apurtxe bat gorputza emoteko, edo, lusatzeko, bai testura bigunaua emoteko. Samurtasuna batez ere ematen dio. Hori da, ezetasuna bebai, eta azkenean, ondo atarako die. Bueno, a ver, hori esaten du, boletan artista ero erregina danak, orduan gaizki ezin dira, dara. Zer nik uste dut, ez dakit, zerrenda bat ez dut egin, baina, ez dakit, animalia guztienak egin dituzu, egin ditu aragienak, txerrianak, arraianak behin izan ditu, barazkienak egin izan ditugu. Faltakatoran, behitu, eizanak eta ez dut inolan, ez dakit, oreina bazurdea eta olakoak ez ditut, Bueno, zaporean aldatzen da. Nik hemen ekarri zuet munduan zehar dauden hainbat eta hainbat bola, ezagun, famatuak, eta egia da, horietako asko txorienen inditugula. Eta prozedura etan aldatzen da, baina azkenean, batez ere, lehen gaiak ematen dion zaporeak, emango digu, azkenengo emaitzaren zaporia, horre erabiltzen duguna. Argi dago, txibian egiten dugun batek ez duela izango zapore berdina egiten badugu, arraiana ero txerrianak, baina hemen truko bat, birrintzeko robotean ero nahi izan eskero, ikusten badugu zuen robotak ondo ez duela moztu den da hori, izozgailuan sartu txibia, ero txokoa, ero daukasuena, erabili behar duzuena. Ez izoztu arte, pixkat izolan gogortzeko, eta orduan, gure roboteko kutxillak ero hobeto moztuko dute. Eta honen, hemen txipiroia edo txibia jarriko noen merkiagoa dalako, olako, gorputz gehiago dauka, eta txipiroiak, ez dakit hausen presizioan nik nahi ditut plantxan, tipula apurtxo batekin, zigorrekatu inzitzun bezala beteak, edo olakotan. Baina bai. Azte nahi zerrendarekin, Viteli? Preso de? Bueno, txibi bolak. Bai. Arrain bolak, legatzarekin, makaiagoarekin, itxasapoarekin oso geratzen dira bebai. Bola veganoak. Bai, hor, zerealak ero erabilia ditu, barazki ezberdinak, tofua... Falafela bebai, hola nintzen falafela, hor sartu behar nuen, falafela azkenean, enikan egizan, bi eratera ikusitu da, falafelak ikusitu, falafela da azkenean txitxirioak, garbantzuak, beratzen jarri, eta gero egiten da ore bat, beratutakoak ez dira gozi beharra, beratuta, eta hor kipula, espezie ezberdina botatzen zaizkio, birrintzen da, eta horrekin egiten diren bolak, gero ogi birrindutik gero pasatzen dira, eta frigitu. Eta aukera dago, izateko, ama, ez ditu nahi aragi bolak, hartu hamburguesa, hau da, zapalak, ero, bolan, eta orduan, sartu horko nuke, bolak egin ezkero. Hola nasmatu zean? Bai, hola izan zen. Aragi bola berri ere, lasai, pa! Eta hamburguesa, eta momentu batian, eta benetan, kasualitatez asmatzen dien gauzak, azarre batetik ze gauza erra atara zen. Gero de, suediarrak. Suediarrak, Kotbulak. Egin ditxugula. Bai.
holan patata Beiararekin, purearekin, eta marmelada purtxo Eta batekin. hori txikitsuagoak dira, honek izaten dira berez tamainoan txikiagoak, eta gero holako saltza bat esne gainarekin nahindakoa, ero zerbitzatu bat dira. Italiarrak, polpette, polpettea dauzkago, aragia Parmako gazta botatzen dira, nola, zer daukate, albak ere, ez, botako diote seguruenik, Ziur bai, ez? eta gero, ogi birrindua, eta botatzen zen, eta bueno, bakizue, gaina hemen Patrik, ogi mamiarekin egin ditu, eta esnetan, baina ogi birrinduarekin, bebai erabiltzen dira bolak egiteko askotan. Gero dauzkagu, asiarrak, soja saltzarekin, jengiberarekin, daulakoetan onduta, askotan txerrianak izaten dira, herrialde arabiaretan arkumearenak. Bai. Bota, Patri? Ez, esaminotzun, hau esan dut minutu batian inbizala. Baina, gutxio. Baina, gutxio, ez, lau kolpe olan. Eta joan, kolpiak eta kolpiak pasatzen dena ala, joan ikusten ze, hau, geixegitzen bozue, gero atarako da, olako pure antzerako bat, eta testura hori ez dugu gura. Gureko dugu testura bat, izango bazan bezala, aragixeatu, erosten duguna holan arate gixan. Beraz? Behinero bi aldiz pasatuta makinatek. Badao jende bat, Alberto ere bi aldiz ustetzen zai, Aitorrek bi, legunean arategien, nik ere normalen bi aldiz, baina arategien justo nire aurrekoak, eta gehiena jente bi aldiz ekatzen. Emakumea zegoen nire aurrean, bat pasatu zion, eta ja, ohitura, harakina joan zen, bigarrena pasatzen, ez, behin male. Eta gero zen, bai. Tak, eta, bueno. Ez dakit norbaitek bakixen edo ikusiko benetako desberdintasuna. Nabaritzen da, ni nabaritzen, ni nabaritzen. Bai, adima daukagunok eta hor zaila hola, bitu nortzuk esan dugu bi aldiz pasatzen dugula. Patricia, Monikak ez toltzatuzko aspa. Gaztek, bueno, beste, ez dakit, ez duzue inoiz hotelean aztuko zuen hortz, beste. Bueno, hori da, lehengunen nitzegun genduen, hoteletan zer astutzen duen jendeak. Gero daude, kartofen blobe, Alemanian, patatakin indako bolak, eta, bueno, azken moduan, hori izan dakoa, falafela ero sartu holko nuka. Kontua da, bueno, bolak nik uste dut inaldirela edo zerekin. Kontua da, xerete eta jun behar dela, normalean, beti, bilkari bat ero izaten duten, nahiz eta ez duten behar, arrautza erolako zerbait, gero dena bilduta guzteko. Gero lan, itzen direnean bola veganoak eta normalian biltzeko izaten da, edo ura irina pultxo batekin, txitxiru irinakin, edo olixuakin, esniakin be, azkenean, ezetasuna emotia eta olako zeo zeikia. Bueno, hori listo, oin horri zer ba? Honei hogi mamia, holan esnetan bustitxa, eta gero joango gara mosten perrexia pultxo bat, berakatz atal bat, honeko tarrainxkak, arrautza, eta, bueno, irina jabe behitu. Botakotza, eta pultxo bat. Kipula hemen bota izan dugu gordinek eta erregozita ere batzutan botaltzeko. Barazki ezberdinak, espezia behain nahi duzuenak ero zuen gustora, niri aragi holak egiteitu danen, naiz oso baratxuriek gordina eta persia bakarri botatzekoa. Eta bitxu. Eta horretik askotan, netzako gozoena. Berakatzakin gainera, txikitu biharren, igual, ingo honekin birrentzako azkenean gero, satitxuak ez dira aurkitzuko, baina, bueno, badazpada be, horan fina hua jarteko. Bueno, bola kontuekin gauden ez, Patri, ni kirolarekin lotu ditu bolak. Hoene. Bai, ze kirolean azkenean. Bola horrek ez jata ino ematen, Pelotak edo baloia dauzkagu. Bai. Eta Euskal Herrian, badauzkagu, kirolak non hoiek erabiltzen diren. Adibidez, nola dago? Ostikoak ematen dizkiotela horako baloi bati, alde batera eta bestea... Pelota? Ez, hori da frontoi batean. Ostikoka, pelotan eskuarekin ematen zaio. Rugbian da, futbola. Bueno, futbola, Euskal Herrian, ez da izango den errege mundu osoan. Ez da, errege kirole, bai izango. Mundu osoan dela, Indian uste dut dela bakarra holan kriketa gehiago ikusten dela, baina bestela. Eta estatu batuetan. Saskibaloia, beisbola eta futbol amerikarrak, futbola baino asko. Baina horrek izango die bi bakarrak. Eta uste, badaude, ez pentsa, guk uste baina Venezuelan da uste dut beisbolak fama handia dauka,
gurean, hemen ziur badaki Euskal Herrian, gure umek eta zeskatzen diguten, eta nola ibiltzen diren jolas geletan da, bueno, patian dodenen jolastokian, futbolera jolasten. Bueno, hemen dauzkagu, Atleti, Realda, Osasuna, Eibar, Alabez, taldeak, Uimaiako taldea badauzkagu, hor da futbola, zamara, eta gaina bola batera hiltzen da, gaina naiz eta ondixia izan. Eskupilota, hori bai dara gurea, eta hor daukagu, bueno, handienen artean esango ditugu, ez da, Julian Retegi, Irujo, Olaizola, Altuna gaur egon, ez, pelotari handiak, eta, bueno, ez da bakarrik kirola Euskal Herrian jolasten dana, baizik eta hemendik kanpo ere, gero eta gehiago, bueno, lehen askoz gehiago ingutxo, baina oin, baina, bueno, orain bueltatu da. Nik nire kuadriako bi izan dituen estatu batuetan jolasten, zesta puntan, eta zesta punta da gaur egun, modan jarri den beste kirol bat, hor Durangoko eskurri frontoia, oin Winter Serie eta egoten dira, gaina ETV botatzen dituztenak, hor, sarrera guztiak agortu egiten dira, orduan, modan da hon kirol bat. Beste bat, errukbia, ez da borobila, baina, bueno, hor dauzkago, ez? Ipar Euskal Herrian... Atzo zigore ingauen bakai autortia. Batzu die borobilak, eta beste batzuk errukbi formakoak. Borobila, baina desberdinak. Oso ondo lotuta. Bai, Euskal Herriak ingainan lotuta eta... Bueno, hor, Frantziako goi mailan daude Biarritz Olimpik eta gero Abiron Baio naiz, baina eta gero hemen Euskal Herria hegoaldean esan dezagun, Espainiako ligan, hor dauka Ordizia, Getxo, Gernika, Hernani Getxo izan da historikoki rugbian ego Euskal Herrian, noski, ego Euskal Herrian talde mitikoena eta ezagunena. Nik egisa, Getxo rugbiko... Gero egia Ordiziak indarra hundia hartu, eta Getxo gonzan urtatzu patal, baina, bueno, altzatu dute burua. Hori, Getxo rugbiko, holan ez dakit ikuste ditudala, egutegiak, aterkinak, eta holan, hango dendetan beti saltzen die. Baina, nakixen holan, bueno, ezaguna zanik, pentsatzen herrikoa zala bakarrik. Hor egia da, Frantzian, errugbiak indarra handia dauka. Agian ez futbolan beste, baina indarra handia baietan, futbol rugby profesionala oso famatua da eta diru asko irazten dute, eta hor, Elorrixon jolasten zuen Igor Astarloa, gurekin ikasi zuela, eta Igor Astarloa pasatu zen Elorrixon jolastetik, ez dakiz ziur, ero Biarritz, ero Baionara juntzan jolasten, naiz goratzen bi horietako batera. Eta nik esan nion, eta Igor, ze alde, nabaritu duzu aldea, ez? Hemen azkenean Elorrio bezegoen, beko, maian, ez da esan goi maiakoekin ibiltzen. Eta zigor, nabaritu dut Elorrion astean 3 egunetan entrenatzen duela, eta orain pasatu naiz, egunean 3 aldiz entrenatzera. Aldara hori izan da bakarri, txikia, Bueno, Igor, oraindik rugby munduan jarraitzen du, hemen gazte mailako selekzio taldean dago bera entrenatzaile moduan, eta gaur egun oraindik ikusita ere, kankaiu bat, handia. Gertatzen da, eskirol profesionalien eta jolastu indabena, gero munduan geratzen dira, entrenatzaile bezala, hori izan da beraien bizita, eta onak izan badira paterik, eta dakitelako horretaz asko, azken, eta fanatiko puntua badaukatela, edozein gauzatan, berdin zait, sukaldea, motorretan korrekero kiroldean erotan alakoan, ona izateko, aipatu genuena lehengonean, berezkoa izan behar duzu zerbait, eta gaina oso fanatiko izan bazara, eta ordu pila sartu behar dituzu. Hori bai, eta gainera betxu lagun batek esarostan jubilatzerakoan, pena ematen sotzala jubilatzeak, zezaten zaren eskenik kontxe, enpresa honi buruz, izango da, geixen dakitzenak edo bigarrenak, eta hori, ni jubilatze ez dakita, aholkulari bezala algo banitze geratu, eta hori izan zan, gure zuzendaria. Ez, baina ez haustan lagun batek eta arrazoia. Baina alde batetik jakinin behar da, onarte izan da. Ze, bera hor jarraitzen badu, nahiz eta asko jarri eta ziur asko aportatuko duela, gaztei ere, atzetik datorren nahi, ez dakit, beste zuku bat, beste sustantzia bat datorren nahi ere, horregatik, bakarrik aholkulari bezala, hori da, ez dakit, hilabetian bi aldiz edo pasa. Eta espaidiate kasurik egiten, arnazarik ez dut hartuko? Baina. Errezetia zeran doian, hori jarri dugu hemen txibia, jarri ditugu otarrainxoak, perrexia, arrautza, ontxe gatza, ogi mamia, berakatza, eta ontxe da? Eskuak, garbiak, naztea. Sartzeko ordua. Orduan, hau joango gara, dana biltzen, eta
hori bolatxuak itxen. Bolatxuak pasako itxugu irinetik, eta joango gara frikitzen. Baina hori baino lehen... Eta hemen bertan ingo duzuna, gero saltza, ez? Hemen utzitako... Ba, igual, ez dakit orain edo... Hori, laburpenean hori... Ja, bai, gurote esan holan, denbora berrian aldot, baina tipula erregosten joan da... Bueno, zure errezetan... Ikusiko zelan gabizan denboraz. Bueno, gaina, oin zuzendu diate, Igor Astarloa txirrendularia, baina Oskar Astarloa da, eta gaina bi taldetan egon zan, Biarritzen da, eta Baiona. Baloi kontuekin jarra dituta, saskibaloia Euskal Herrien indarra handia duka, hor dugu Baskonia, Bilbao Basket, gero, ez dakit, traineruetan ere, horziago gaitean, boilak, borobilak dira. Ez dakit. Imaginazio asko botatzea da, Bueno, baina kontua da hori, aragi bolekin, gaurkoan txibi bolekin lotu dula kirola, eta zenbat kirol dauden, zuk lehena aipatu du kriketa, eta ez da mundu golfa ere, hor dago Euskal Herritar bat mundu mailan, Jon Ran, punta-puntan, eta hor ere, bolak erabiltzen dira, eta horre bai direla, aragi bolen tamainokuak. Hori bai, holako bate buruan ematen baizu, ez da inoiz eskuan izan duzuen olako pelota. Olako bola batek, pelota batek, ematen baizu buruan, golfeko batek, horrek, nik uste dut, botaten duten indarrakin, akatu. Hori bai, kontu zibilida. Eta Gernikako arazki, Europa mailan ari dela konpetitzen baita. Hemen danetatik daukau. Maia handia do, kirolarako trebia gara, badaude batzuk gutxiago bestatzuk gehiago, baina una gara. Sukaldaritzako bebai, ez da igual gure kasuan. Ez, bai, talde xumeak ere badauden moduan, sukaldari xumeak ere, oso xumeak ere badaude. Honi nire gatik ito du berba, zure gatik ez, kontakate direnak eta hori, kontukantari. Hemen txebetxu bolak, eta gainera honek, aragixanak geratzen die olako bildu hauak. Baina honek, saia badie biltzeko... Jateko baino xamurrabak izango dira. Hori da, baina gero jateko hauan igerriko dugu. Orduan, holan irinetik pasa, eta joango gara, gutxinaka, frigitzen. Hemen ikusten badugu holan, ez? Hemen botaldi osue, ogi birrindua eskatzen dizuena. Bai, apurtxo bat, baina... Hartu eta, lantzeko ere ikusten badugu oso ezea geratu bazaizue, ogi birrindu pixka bat gehitzen diozue, eta horrekin, gorputza hartuko luke eta lantzeko errexea bat. Esan bezala, jateko xamurragoak dira, bola ezti geratuko, izango zen gehiago falafel, zapal itxura aldera botata. Ingostazu favore bat, zigor. Pasakostazu beko zura. Beko arekin hobetu moldatzen za? Bai. Ni ni biztarekin dauzkada hemen arazoak, Hori da, hori da, eta hemen 0. Oso ondo. 0 hori, bero, bakarrik, jarriko da, 0, jarriko da, lasai. Noiz bait. Bueno, ogi kontuak, ogi birrindu aipatu duntan, ogia. Ogia erabildu dugu gaur hemen, eta ogia Euskal Sukaldaritzan asko erabiltzen da, atzo hemen txipiroiak egin nituen beretintan, loditzeko, ogia erabiltzen da, horrek ematen dio gorputza, beraka sopari, baratxuri sopa egiteko ere, ogia nahi ezkoa da, ogia erabiltzen da, ogitorra dakite ere, idatzi dut ogitorra da errezeta bat, mundiala dala. Bai. Gero, zer gehiago, zenbat, hor apuntatu daukat munduan zehar, zenbat ogi mota ezberdin dauden. 1.000 ogi motatik gora daude. 1.000? 1.000 ogi motatik gora daude. Nik ezagutzen dizkiozun, baserriko ogia, moldeko ogia, txapata, bageta, ogi laua, fokatxia, eta pizza, saspi. Ez, baina gero... Arto ogia, taloa. Arto ogia, sekale ogia. Ostras, 1.000. Ez, baina, botatzen dizkiozun, azteko, botatzen dizkiozun osagaiak. Bueno, baina, ogia, pipakin, ogia, azek, horre desberdin. Baina asko, erabiltzen, behitu zenbat, hiri mota ezberdin dauden. Hiri joiekin egiten dira, badaude, legamia bota ero ez bota. Horre ere pile batea aldatzen dira, legamia motak daude. Gero daude, temperaturak. Temperatura baten arabera, ero bestera, ez da izan badauzkazu. Batzuk lurrunetan egosten dira, ogiak eta hauek. Lurrunetan, beste batzu lehengo uretan egosten dira lehengo pixka bat, eta gero frigitu egiten dira. Beste batzuk,
hartu eta gero formaren arabera. Labean ematen diogun temperatura, itxuraren arabera, erabat aldatzen da. Orduan, bueno, 1.000 juna gara, ziur baiet, eta beira mundua zea hundia dan. Zer gukoin hemen, gaur egongo okindegi batean, pixkat okindegi txukuna bada, ja hor 8 ezberdin bada eskazu, gatz gabe. Bueno, ze hor, azkenean beste hobi bada. Hor zartale jo, bai? Zerealduna, gari osoduna. Detaile dara joaten bagada, 1.000 gutxi pentsatzen gaze. Behin esan ginen, ez dakizen bat arrezeta baten dien osagaidanak nahaziz eta. Bai. Bueno, hola nazten bagara, bai, 1.000, logikoke. Bai. Eta gero, bueno, erabilia ogiarekin, hemen hartzai apurrakein izan ditugu gaita, eta, bueno, ogia gure elikaduran, eguneroko elikaduran, nahi eta nahizko osagai bat, gure txian egunero dago ogia, eta ezin da falta eskulanak egiteko. Horein dio, betxo. Ogia? Ezuk ez dago ezin da hori? Eskulanak, egiteko? Hori zan, ogi mamia hartzen zan, eta gero kola botatzen zitzaion, eta gliserina erolakoen botatzen zan, eta lortzen zan olako erdi pixkat itxaskorra zan, ematen zenion, nahi zenion forma, eta gero hori lehortu itezan, da gogorra geratzen zan, eta ero margotu iten gendun. Benetan, ogi mamiakin hori, nik hori prebo dut, edo egin izan dut, egunkarixen horrixeken. Ogi mamiakin, baita. Hor da, nola da? Gliserina eta kola erabiltzen da. Gliserina eta kola erabiltzen dituzu, nahazten dituzu, eta hori mamurtutako ogi mamia, eta horrekin lortzen da ore bat, oso lankorra da. Eta horrekin egin alduzu, ez da, txita bat, agian, artista baldin bazara, nik ingo nuke, lurretako panpin bat, direla 3 bola, bat bestea baino txikiagoa, eta gero puntatxo bat ingo nioke, eta txapel bat asko, bueno, txapela ez oso zaila. Eta gero bitxotx sartuko nizkioke aldamenetan, holan? Eta, gabonetako, eta hori, gero usten duzu lehortzen, eta gogortu iten da. Eta geratu zen, hori, bustinarekin egindako zerbait moduan, eta eroin alduzu margotu. Ideiak emate dut zuegu, sukalderako eta eskulanetarako, bai? Guk hemen, behitxu, hau da puntua nahi duguna aragi bolena, apurtxo bat olan kanpotik, ja? Baina barrutik, gordin. Segero saltzan bukatuko ditugu. Ontxe, egin bidoguna, ez daukalan handirik. Bola jarraitzen irinetik pasa, eta kosinatu, beraz. Danak ditugu nian plater gaina, etorriko gara, saltza itxen. Eta lehen esan duguna, saltza hor bertan, bere sustantzia eta erabiliz da. Hori da. Bai, pentsaut ez dut, baina ezkenean denborakin ondo gabiz da, hemen ingo. Ez gabiz oso aberats diruz eta denboraz besta. Horregatik etorri gara gure kipula erregositxa daukagula. Eta hemen txe-ontxe, botako bitu, rux bat eiteko. Iri pixkat? Iri naputxo bat. Horpotza mateko. Ogia ere hilako genukela, Bai, ontxe horren ikuran berbaien onga dela. Hori da. Lehen, badago olako gastronomia mediterranean eta gorputza emateko bai almendrak. Pikada. Hori da. Baina hor be pikada zer da? Gozixa. Almendrak, gero ogia bebai egiten dute, frijitu eta ero. Ogi frikituta bai batzuk, eta hori arrautze gozixan gorringoa. Bai, gero bebai, frutu lehor bat izan behar da, urrak izan aldira, pinasiak izan aldira, baratxuria juten da bebai, askotan pikadan. Beraz, gorputza eta horrek gainera nortasuna, irinak azkenean zapori ez dut zenbaten, baina pikadak, emote hotzala. Baina, errezeten parte izaten dara. Hemen txe. Hau. Txakolina. Txakolina. Ardatxuri bat, azkenean. Euskadiko erregina. Euskal. Lehen, hartoetaz hemen bakizuek gaur egon aukera pila bat dela, eta batzuk aipatu ditu, baina hori, harto ogia, denda batzuetan aurkitzen dugu, oso trinkoa dana, glutenik ez dauka, harta txikiarekin ere egiten da ogia, gero badau harto beltza dena, ardera da trigo sarraceno, eta harta txikia, esan da, Mijo. Zure semea. Mijo. Gero sekale ogia. Zure semea. Nire semea. Mijo.
sekale hogia, Txisteak ora trinkoa, txisteak. nire gustatzen zain, nire bikotea ezai gustatzen sekalena. Ez. Karrezu, nire aldatzen juten naiz, eta karrezu sekalena Ni beti berriro, berdina. eta... Nahiko klasika nabil azken aldixen. Bai, Bale, eta honek ontxe, bueno, birrintzeko esaputxo Bai. bat olan atsegin hau egiteko, pasako dugu olako makina batetik, txino batetik. Irabia gaioa, txinoa ez da hor. Ez da hau Txinoa txinoa. deitzen diote batzu, baina, bueno, zuzentze aldera. Txinoa da, Nik betian, nik txinoa. irestontzia, erori dana forma, horrez esan txapelan, txinoaren txapela zeukan. Pasapurea, ero izango zan azkenean, Bai, betikoa. baitu. Bai, txinoa da, bakarrik irestontzia, hau, eta zelako, kono lan, txinoa, Baina orduan, bizitza osoan orduan, ez dakit, nik pasa txinotik. Jende asko, Patri? Bai, enakizen. Jende asko deitzen dira. Eta azkenean, birrin gaioa pasapure, ero barazke, nik lehen gure saltzak, hemen, inoz kontatu dut, gure etxean tomate saltzak, ero birrin duiten zen, gure etxean irabia gaio ez geneukan, hau geneukan. Hemen, tomate saltza birrintzen duzunean, gorria ateratzen da bestaldean. Irabia gaioarekin laranja geratzen da, gero, irekin aldi bat ematen dizu, eta gorri geratzen da, baina ni, lehenengo aldiz, birrindunean irabia gaioarekin, esan, ai ama, zerbait egin duzen, laranja geratu zen, eta ni zen, ai ama, nera itxase borroka bota barria. Eta, lasai, gero irakiten duzu eta berreskuratzen du kolorean. Eta hola nik hasi zinen. Bai, beti hola ikasten da. Egin da, ibilita. Eta bai, garai batean, ni ja jatetxetan da zinetzenean da lanean, genukan, irabia gaioa, baina etxean, gure etxean beti ezagutu dut hori, eta bada oraindik jende bat, nahiago duela hau, eta zaiola gustatzen nola geratzen da bestia, Ja, testura kontua da eta oitxura kontua, eskenean beti izaten daguna. Patri, patata purea, hemen nik iten dago oso krematxo geratzen dana, eta gurinarekin eta esnegainarekin eta nik irabia gaioarekin iten du, baina egia da testura oso, bai, krematxoa da, baina eraberean badauka txikle puntu bat, batzu ez da hori txikloso geratzen da. Hortik, purea pasatzekoatik pasatuta, testura erabat ezberdina da, eta gero bota aldiogu irina, sukaldari handiak esaten dute. Hobeto da betiko pasapuriatik pasatu, eta gero gurina eta gehitu. Nik irabia gaietuik pasata asko gustatzen zen. Bueno, hemendik olako pasapuretik pasata ikusten dugu oso ondo geratzen dela, sartu ditugu haragi bolak deitu binitzen, baina txibi bolak kasu honetan, txibi eta otarranxka bolak, honei eman gotzau, beste 5-10 minutu lan egin da itxesen barrutik, eta bueltan etorriko gara, jatera. Azken momentuan, bitu, otarranxka batzuk sartu ditugu hor, soberan geratu dienak, edo? Bai, horrek erabilin bat zen, guarnizio moduan, lagungarri bezala, primeran. Eta mentxe razioa izango zen, laukua edo? Nik uste du baietz, ez? Baiez? Ni lojo horreko indituzke. Lau, venga. Lau, otarranxka bat edo bi, golaxe erdixan. Saltza pixat. Saltza putxua gainetik. Baikizu. Ze? Ogia falta. Aldezek asartuko dain. Izoskailuan beti aukitzen dugu. Bekartzen, baina... Bueno, intxitsi gortuko. Azten gara, eta gero izoskailuan... Gorrete aukiten dugu, Bueno, hementxe gaurko, txibi bolak. Adam? Mezia? Ui? A ber, Mostean ja bakarren aditzen da. Bai, hemen ez tozu labanik bihar, ez tozu esebe bihar. Bero. Zer dauz, goxu hauak edo beru hauak? Oso onak. Oso goxua bai. Oso. Mingaina errekuperatzen nahi dena, benetan goxua da. Bikaina du, Eta zuko ontxe, txistorra gazta datiak, zingexak? Ez, azkene... Ta uruna? Ez, ingo duna da, txistorra talo bat, baina ikutu bihurri batekin. Osondo. Eta gaurkoan, bigarren errezeta moduan, hori, txistorra talo berezi bat ingo dugu,
Eta ez da nire asmakizuna, Hau, Juan Mari Arzaki baseukan antzinako errezeta bat, zala, arrautza lorea, eta arrautza lore hori zijoan gero, olako ore batekin lagunduta, eta ore hori zan, txistorrekin da datillakin egin da. Eta nik hori talo batean jarri dut arrautza gabe. Baina, bueno, sei gurekin, da bain kontatuko izuen nola egingo duen, da gero ikusi duzu. Datillei ezurrak endu, 10 minutuz irakin, eta txistorra frijitu, eta datillekin batera birrindu. Taloak frijitu ingo ditugu oliotan, eta kurruskari daudenean, lortutako orea gainean jarri, gero gazta birrindu, eta sopletearekin gainerre ondoren, zerbitza. Hau izan zen, bere garaian patri zuen, gaur egon plastikoan bilduta egiten den arrautza hori gero galdarrestatu egiten dena? Bueno, hori izan zen, baina oso ez da, 80 hamarkadan ero, esan zen, zer da hau? Eta arrautza lore hau ditu zion. Eta, bueno, gero joan hau, bihurrikeri hau, guk datillak hemen zurrak handu diego, hauek, meiun, nola diego? Mediul datillak, eta ondiokan... Bueno, Santa Masak urrin dauzkagu, ondiokan ez dira llegatu, baina... Zira aurreatzen, gu. Ia betetxo bat edo aurreatzen gabiz. Baina, ez ikusi, gaina, beste zerbait da. Taloa 2.0. Eta ontxe, arrautzen esan duzuna hori lora forman, atzo ez dakite nire Instagrameko storiesak ikusi zen itun, baina gozatu nitun honek Benedikt arrautzak. Atzo lan egin nintzen. Olako arrautzak horrek. Eta orduan, joan nintzen neska baten klasera. Zer da klasa? Klasea. Klasera da nire. Olako sukaldaritza ikastara eta gero gosaltzeko eta emoten soskun. Eta inzitxun arrautzak, uretatik pasata, temperatura basuan, ja, oskolakinta dana, da holan ez. Eta bidixuan nik bakarrik grabau nahen, bera arrautzetatik arrautza kraskatzen da, arrautza jausten zan, orain berrita. Eta batek, baino geixauk, iratze sostan, arrautza horrek non saltzen daue, ba? Holan etorten da arrautza, holan... Serio? Benetan, esaten dut. Danik, onduikan lana geratzen gako mentxorienen, Bakizu estingitu imarrela? Jendia irakusteko zelan ikendik gauzak. Bakizu estingitu imarrela? Ez. Hori bakarrik Instagram sare solidaretan gertatzen da. Txorieneko gure ikusentzudiak azkarrak di eta hori badak isen nola itxen dan. Dorama honen horre badukau. Bueno, nik hemendik parkamena, talo hauek erdi inda daude, eta hemendik parkamena eskatzea, talogile guztiei, frijitu inbar ditu dalako. Azkenean nik nahi duena da, ez du nahi talo malgu bat. Nahi duena da kurruskarik eratzen. Orduan, hartu, eta hau, Finarekin, frijitu ditut hemen taloa. Oso, no? Hartu, eta ero kurruskarik eratuko zaizkit. Eta hemen txistorra, ikusi duzu, inungo oli hori gabe, pixkat 3-4 minutu, frijituko gula, eta gero hartu, eta hemen dauzkagun datilekin birrindu, eta jongo dira, orain, frijituko ditugun, taloen gaina, baina esan dako, nik emaitza hau nahi dudalako, hau da, talo frijitua nahi dut, kurruskari nahi dudalako. Eta datil mediulak ez da itxuzue probau, nerako datil onenak, dauzenak. Ez da oso ikusiri bestekin, Patri. Oso aragitxuak, oso gozuak, azukre pila daukienak, eta esaten daue, azukredik osasuntxuena dara, ze gozuak izatez aparte, aukie balio nutrizionaleta pila bat. Alatabe, jendeak pentsatzen dauenez, hori fruta badara, pila jate itxuste, ez? Eta hori ez da kontua. Berez, adibidez ez dakit, mendira joaten zara. Eta ez da, mendiraino, ez dakit, igonaz, jetxinaz, eta horregatxik jango itxut, ez dakit, horako bandeja bat, 200 gramo datil. Hori asko da. Nahi beste, ez. Ez da, nahi dut esan, dena bezala, nahiz eta osasuntxua izan, neurrian. Hori da. Nik, behitu, berzionena, indut, Bizkaiko txakolinean elkartearekin indut bat, Orozkoko txoixua. Bai? Gure aman etxeko zagarrak, labean erre ditut, eta ero datillak, zaurtekin gure... Orozkokoa? Hane, esan zuen Iñakik orduñakoa. Orduñakoa ez, Orozkokoa ez ziozu kasurik, Iñaki naztu dintzan. Orduñan oso txoixoena daude, baina txakolina erabile genduna bai izan, hemen hau, jarritzen dut hemen, txakolina bai izan orduñakoa, ez, Orozkokoa, eta kontu da, initxuena ero, zagarrakin, konpota bat inuen zahar konpota, zaurten gure txien datillak oso gaizke eman dute, ez dute, ez dagoen datillak urte txarra izan da. Habe, frejituta eta kanpora. Orduan, eta oso goxua datzen da, txoixuakin, ez badukazue txistorra, ero datik ez badukazue,
bai behar du zerbait gozoa izan da. Ne orduan ikin nituen zagarrak azukrearekin hemen nituen zagarrerreak bezala, baina gozogile krema gabe. Hau da, azukrea, txakoli pixka gainetik eta listo. Eta hor berri. Bale, oin, hau frijitu eta, bueno, hemen nintzen nitu zuko matol, Nacho honek ez diolako atzeko zerbait gatzen da, ez? Bai, antzako, formia bakarrik aldatzen da holan irukisa dielako, baina bestela, eta hau, kurruskari gatzen. Bale, hor izan da, hau utziko pixkat hemen epeltzen, hauek hor daude oraindik, eta gero izango da bia batu, eta birrindu, ez dauka besterik, hau frijitu berri. Zuk ez dugu kontatzeko? Pentsatzen horre mosketa sala. Banik bai, baukat. Jarraitu, ni holan bitanten kosinatzen jarraituko. Oso ondo. Bakitzu ontxe gazta erabili bidegula, eta gazta hasieran, hau da, gizadiaren hasieran, glasiazioa baino aurrera hau, ezin gaura digeritu. Gizakiak ez zuen hori... Ez haukan gaitxasuna, laktasa sortzeko, laktasa da, laktosa, gure organizoan txikitzeko edo balitxo dauen, hori, eta ez zaukan gaitasuna. Hori, oinda, 7.500 urte, Hungarian eman zan olako mutazio genetiko bati esker daukagu, eta olako hartzitze prozesu horretan, gertatzen den hor magia, horrek zentzua dukala, baina oindala 7.500 urte bakarrik pasazala. Bueno, duela urte batzuk, orduan gure gorputza esan dezago, naiz eta batzuei, oraindik, eta esaten dute adinarekin, legunean lagun batekin hitz egiten, berak, esaten gaur egun bitu, adinean gora noa, eta berrotamapik urte duzea, eta esneak gero eta okerro digeritzen du. Lehen pilo bat hartzen nuen, eta nik egia esan gaur da eguna, esneanik, gure etxean, oitxura daukago, esne hotza hartu, eta euskaiotik ulan botillatik erateko. Nik uste dara, oitxura kontua dela, azkenean nik ezagutzeko jendeak esaten dauela. Honek txartu itxe dozta, edo pustu itxe dozta, eta dakendu itxe dut guztiz. Eta orduan, utzi itxen daue, esnia hartzetik, igual 2 urte pasaten dira, eta karo, 2 urtetara esnia hartzen hasten basara berriz, horreia zure gorputzak erantzuna beste batek. Ez dakit, baina, bueno, kontu da, hori argi dagoena da, kalte egiten badizu, ez dala... Esatu, eta ez dago inungo arazu. Honek bai, ez dagoela inungo kalterik itxen. Ero bai, euskalo. A ber, hemen, ulertu behar dugu hau ere, ez dala egunero jateko zerbait. Txoixua, txistorra hemen daukagu, bere gantzekin da hori, datillak hemen bere azukre guztiarekin ere barrura, bat utzingo dut, gero azkenen botako dio. Eta gero, gazta daukagu. Orduan, esan dezagun, kalori aldetik eta... Hau da, harimarako. Harimarako? Bueno, orduan harimariko ipe pixka botako dio, venga, behar du. Gure harimak, txistorra zer daukala, Alberta, adez? Txistorra bebai bat lagatzeko bebai, berak nahi daurako. Adezek ez dau probatu hau, eta egiezan kombinazio hau, gazi gozoa, oso gozoa, bentan, gazi gozoa oso gozoa geratzen da, eta merezi du, hau, talo honek... Bereto esan lan, testura pateana, ez? Bai, pate bat ingo du, era bat. Eta hau zerbitzatzen zuen, jartzen zuen ustut oinarri batean, eta ero arrautza hori egiten zuela, azkenean galdarraztutako arrautza bat, gainean jartzen ziren, eta bueno, bazan arrautzak txistorrarekin. Feitu, bi harri maritu dela, hoi askoa patatekin. Baina, beste era batera, bakizue, bihar ostirala dugula, eta ostiraletan, holako errezeta bereziak ekartzen dizkizu egula. Aste burutan da itxeko. Bai, eta hau izango da, junga da, etxea zuen etxera norbe jatea, eta zer daukazue gaur? Hoi askoa patatekin. Alatabe gaur... Hori berezi alda. Gaur osteguna da, Ez biharko gaitik, aurretzen nahi biharkoa. Baina hau bai, nahiko berezixa da. Asteburuan itxeko lan sarrera bezala, nik uste dut, hau egin eta geratzen zarela... Hau kuadriako egin nien, padre. Kuadriako egin zien, da... Zure kuadriako egin danetatik itxeota, zo? Nire kuadria etorri biko zara zure kosina, no se... Zuk egin badi, zure kuadriako egin, zuk. A ver, bakoitza bere kuadriare. Ja, jo. Nire kuadria... Zuek txokua daukotzue. Bai, noski bat bazkide da. Zuek, esaete inungo kuadria, esaete inungo bazkide? Getxon, ez arrasaten bai. Patri, gure kuadriakoa bazkidean ez du aguantatzen tipoa. Bakarri da... Baina da bakarri bazkide alako. Eneko, kokotera ino gaur beratal, baina, karo, bera da bazkide bakarra daukaguna kuadrian. Eta, berarekin, neko marratu, Eneko da, nire parranda daguna, eta esan dezagun, parrandan, kuadrian gara
nukleo gogorra, hasi ginena parranda, kuadrilla, sortu zen, hor gaude lau erobost. Eneko eta bio gaude. Bai. Eta gero besteak juntira, fitxajeak egiten joan gara, esaten, mutila hau fuertia da, bueno. Hau honek, oso askarra da, fitxaje. Hau pieza bat da, pieza bat egon behar da kuadrilla guztietan. Bai, da orduan joan ze, perfil desberdinak eta sartzen. Bai, eta horrela sortu da pizkanak. Ez da txikitako kuadrilla betikoa. Gehienak, sortzi amar bagara, sortzi ikastolakoak, eta ero besteak dira fitxajeak. Inditugunak, institutora pasaginenean, esautu denituen beste batzuk, esan. Bueno, fitxajiak orduan. Hau da pieza, gure kuadrillara. Asfaldiko fitxajiak orduan. Bai, gure kuadrillara. Eta kuadriakoak zezan zabien ona. Gustariakin? Bai. Bueno, hau azkenean izango zen. Hau da mokadukoa, hau da pitxu bat izango zen, Vale. Jateko. Holan, oinanean jartzen dugu. Piskat, gure dati eta txistorra horea, hau, nahi izan eskero pixka gehiago berrindu aldugu, gutxi hau, zuek ikusi. Keuko tolan haua. Zer daukazu, aeroportu bat hor? Bai, guzti-guztitxa. Bueno, balase pixkat itxon, oin, azkena jarriko dut, eta gero, gazta berrindu, hemen, eta holan, arrautzatxo batekin nolan, zuk esan duzuna, hartzakek ataratzen zabean bezala. Gaztarik ez zeukan, arrautza bat. Galeper arrautza bat, holan bebai, ez, gaini? Bikain, bai. Eta berak talo ezion jartzen, Taloa da, nire gauza izan da, berak talorik ezion jartzen, zen arrautza, nasketa hau, eta gaztarik ere ez zauka baina, nik uste dut. Bueno, onartzen nagoela. Bai, txistorra gaztarekin ni baraiz, ez da izu batzuten galdetzen, zen ez duta? Ez da kombinazioa jende asko egiten duena, baina nik gustatzen zait. Zu talo salia bazera? Eta taluetan nola eskatzea itxuzu, ze taluak badauz, lehen zan txistorra talua, eta ontsi talotara zoia Santa Masetan, eta baukotzu buskantzana, baukatzu irugierrana, gazta eta txoixua, txistorra, nik klasikanaz, nik bakarrik txistorra eskatzen dut. Patri, ni talo salia banaiz, baina enaiz talo kola salia. Horre egiten diren, hilarak eta... Zagardotxo batekin hori dena, hobeto lamatzen da, eta kuadriako elkarrizketak enda. Bueno, oin, pixkat. Ez baukazu sopleterik, bakizu grilla jarri, eta grillarekin, emaitza berdina izango genuke, labean sartuta, baina labea piztu beharko genuke. Eta gazta gordoinak eme bai holan? Baita, baina, bueno. Eta hemen, nahi izan eskero holan gazta urdin punta batero jarri eskero ere, zora gare. Hemen daukazue gure txistorra taloa. B.0. Berezia dituko. 2.0 batzuk esan. Ni hori esan man. Oso fina. Bueno, a ver, Mari Arzak hori iriko esaguna gala, tipua... Bai. Zerbait badaki, tipua. Superak utizotasuna, ez? Ez oso goxua benetan, baina gaina taluakin eta gaztakin oso bikain doiena. Bai. Balagunok, bi arrostira da, astea bukatzen da, eta zuekin bukatu nahi du, beraz, bakizue, hemen izango ba, betiko ordu berdinean eta toki berdinean.